Partez hartu dugu kainoi bat, eta kainokadakin hasten dugu festa. Gaina kainokada hortan zer ikusia bakazuzuke bai, ez da? Pues ni hasi naiz kainokadakin. Ez da? Eta zenbat urtean ibilizia berta? Pues 25 ere bai. 25 ere bai. 25 urte ukitu zuzuk intensuak azkenengo hauek, ez da? Bai. Jubilatu zea, baina behin ondo merezita, Bai, oso... Eta oso gustura, eta hori oso politia da ere, bai. Eta beste ore bat izan beharko zuzunetzako ere bai hori, ez da? Bai. Eta oso politia, eta gaina, pues, ikusten duzu, ja hasieran zeon jendia alderderen, baina oain ikusten duzu, eta zan jente pila danak itzaiten zu kainokada botzatzeko. Eta horten momentu hori tensua izan behar, ez da? Eta buen alaba ore bate bai, ez da? Bentan laga ez postua, baina txian gelitu da. Gero, hasi ginen, nola beti oten da, talde bat abestu dute, Artillero Dale Fuego. Eta urtero da talde bat berdina, eta hasi zaten, bueno, pues, soziak guztiak laguntzen dute aste handi ateatzen aurrea, pues horiek abestuko dute. Eta hori abestetzeko gelditu dira deitu gabe gure txilibituari. Gure txilibitua zan pifano bezala jotzen dugu martxak desberdinakin, eta martxak gure espres egina. Eta horiek zaila da, ikasi behar dute, eta ensaio asko egin behar dute, eta beti egoten dira hor. Eta orduan esan dut, txilibitu partez, alaba botako du kainoka da. Eta hortikan etorri da. Ona, zeate, Luis.